Etuko diogu Ana Vinyals, Elkarrekin Podemoseko Bilboko zerrenda buruari. Eurek ere izan dituzte barne sestrak alderdi morearen korrontez berdinen artean. Hain zuzen lurraldetan lidergo falta dagoela salatu zuen asteburuan Iglesiasek Podemosen estatuko kontseilu hiritarrean. Ana Vinyals, Gabon. Gabon. Investidura datarik ez daukagun momentuz, baina Pedro Sánchezek abiatu ditu elkarrizketak gobernua osatzeko, lehenik eta behin Pablo Iglesias sartu du eta bien artean adostu dute kooperazio gobernu bat osatzeko negoziazioak abiatuko dituztela. El candidato del Partido Socialista nos ha propuesto empezar a trabajar un gobierno de cooperación. Para nosotros el significante es lo de menos. Gobierno de cooperación, gobierno de coalición, cogobierno, gobierno conjunto, lo importante son los contenidos. El problema es que no nos dan los números. Por lo tanto, ¿por qué hablamos de un gobierno de cooperación? Pues por lo que les decía antes, porque eso nos permite hablar de un gobierno, de explorar la posibilidad de un gobierno integrador, incluyente, no es algo cerrado. Egunero ikasten da zerbait, zer da kooperazio gobernu bat? Bueno, ba, hori behintzak Sánchezek azaldu beharko du. Bueno, gure partetik Pablo Iglesiasek esan duen bezala, kooperazio gobernua, koalizio gobernua, kogobernua, guretzat, ba, bueno, signifikante edo hori edo adierazle hori azkenean guretzat garrantzitsuena izan edukiak dira. Eta horri buruz hitz egin behar da, orain ja batzarrak hasiko dira, eta guretzat, ba, hori edukiak, programa mai gainean jartzeko, azkenean jendeak koalizozko gobernu baten alde bozkatu du, gobernua koalizozkoa izan behar da, edo kooperazio gobernua, berne da nola deitzen diogu, baina azkenean jarri behar dena dira politika progresistak, aurrerakoiak, ba, azken finean jendearen bizitza hobetzeko, eta hori izango da gure helburua, jendearen bizitza, ba, hobeagoa izatea. Itzak berdin diotela diozu, baina ez dira gauza bera koalizio gobernu bat, eta kooperazio gobernu bat, eta Pablo Iglesiasek asteburu honetan izan zenuten estatuko kontseilu hiritar horretan adierazi zuen, ezinbestean Podemos, segun behartzela, PSOE-rekin koalizio gobernu batean. Nosotros hemos aprendido algo en este último año, y es que las políticas se cambian desde el gobierno, los acuerdos programáticos son papel mojado. Ez aldituzue agian azkarregi jetxi zuen eskakizunak zuen exigentziak oraintxe elkarrizketak hasi diren egunetik bertatik hasita? Bueno, a ver, azkenean, a ver, Pablo Iglesiasek esan duen bezala, gauza asko ikasi ditugu orain arte, baina gauza garrantzitsu bat izan da gauzak aldatzeko gobernuan egon behar dela. Azkenean oposizioetan, ba bueno, eztabaidetan gaia jartzeko ere bai tresna bat da, baina azkenean gauzak benetan martxan jartzeko eta aldaketak emateko gobernuan izan behar gara, edo izan behar da, ba bueno, gauzak horiek gauzak bestela oso zaila da, azkenean berak esan duen bezala papera guztia jasotzen du, eta bueno, sinatzen duzu guztia hor dago, paperan geratzen da, baina azkenean gobernuan egotea ematen digu aukera benetan gauzak horiek aurrera eramateko. Eta egia da ere, zuek Sánchez babestu ezean, hauteskundeak errepikatzeko aukera hortxe dagoela, hala esan zuen atzo bertan Jose Luis Abarlosek. La alternativa a una investidura viable es la repetición de elecciones. La alternativa a un gobierno socialista es obligar a que los españoles vuelvan a votar. Eta argi dago, hauteskundeak errepikatuko balira, testuinguru politikoa asko polarizatuko litzatekela, eta hori litzakela izango komenigarria ez Ciudadanosentzat, ez Podemosentzat. Abera, azkenean nik uste dut arduragabetasun bat dela behintzat planteatzea elekzioak berriro errepikatzearen kontuan. Ikuste dut, bai apirelaren 28an eta maiatzaren 26a jendea bozkatu du, eta bozkatu du gobernu plurala eta aurrerakoia bat osatzeko. Eta nik uste dut, momentu honetan hori izan behar dela lana, batez ere Pedro Sánchez irabazle bezala egin behar duen lana. Horregatik, ba, ez dakit zein hilabete honetan edo lan handia egin behar da, batxar eta dialogo handia
gobernu hori osatzeko, behintzat nire ustez, ba, bueno, behintzat beraz, planteatzea beraz hori elekzioen errepikapena, nire ustez ardura gabetasuna bat da. Goizean Iglesias hartu du Sánchezek eta arratsaldean berriz, PP eta Ciudadanoseko buruzagiak. Han propuesto un gobierno de cooperación, unos de coalición, otros en todo caso con su socio natural, con los populistas de Podemos. Por tanto, no tengo que contarles mucho más. Lo que ahora nosotros esperamos es que ese acuerdo se complete no con los independentistas, sino con partidos regionalistas. Bi kontu, Riberaren ustez populistak zarete, eta Casadok dioena da, espero dutela gobernu hori osatzea, Sánchezena erregionalistekin eta ez nazionalistekin, Podemosek zeintzuk nahiago. Bueno, a ber, azkenean bueno, populistena bueno, gauza ez da berezia, beti esaten dute berdinanik, errepikatzen dut berbera azkenean, une honetan Sánchezek lan handia du hori babesak bilatzeko. Guk beti esan dugu 42 diputatu daukagula eta gobernua aurrerako bat aurrera eramateko posiblea dela. Beraz, ba, gure partetik ba, dialogoa, elkarrizketa, batxarrak eta hori edukien eta programen arabera ere bai oso garrantzitsua da guretzat, ez bakarrik elkarrizketa partido politikoen artean, baizik eta programa bati buruz hitz egiten, ze azkenean hori da garrantzitsuena, zertarako eta politika progresistak edo aurrerakoiak nahi baditugu, gobernua progresista izan behar da. Elkarrizketa hortaz denekin? Bueno, azken Sánchez erabakiko du berak norekin hitz egin behar du, berak babesak behar ditu inbestidorarako eta gobernu bat osatzeko. Beraz, gure partetik horrengo gara ba, bueno, hitz egiteko, gaur lehenengo pausua emanda kooperazio gobernua deitu dutena, eta bueno, ea nola dabil prozesua. Aipatu dugu asteburuan egin zenuten estatuko kontseilu hiritar hori, Pablo Iglesiasek deitu zuen udal hauteskundetan izan dituzuen emaitza txar horien azterketa egiteko eta Iglesiasek salatu zuen lurraldetan lidergo falta dagoela. Somos especialistas en tener un nombre diferente casi en cada territorio en el que nos presentamos. Esto suena a broma si lo digo, pero es verdad. Yo en esa campaña electoral, en cada lugar al que llegaba, tenía que preguntar, compañeros, ¿cómo nos llamamos aquí? Oso esanguratsuak dira adierazpen hauek. Nortasun arazo bat daukazue Podemosen? Nortasun arazoa, azkenean oso erakunde plurala gara, egia da, ba, bueno, hori autonomi bakoitzean egoera desberdina dela, egia ere bai da emaitzak orokorrez ez direla onak izan, baina bueno, ere bai Pablo Iglesiasek aipatu zuen nola Euskadi salbuespen ba dela, eta nire kasuan ni Bilboko hautagaitza bezala izan da, ba, bueno, emaitzak onak izan dira, 4.000 boto gehiago lortu ditugu hemen Bilbon, zinegotxe bat gehiago, bai, eta beraz, bueno, ni pozin nago, eta berak ere bai aipatu zuen nola Euskadi salbuespen bat dela, emaitzei buruz, ba, bueno, eztabaidatzen badugu emaitzei buruz. Agian horri buruz eztabaidatu dezakegu, izan ere zenionean Bilboko udalean emaitzako betu dituzuela, kontua da 2015-etik tirabirak izan dituzuela, Alderdi Morearen barruan bi korronte zeuden, zuena, Podemosen plataforma Udaberri, eta beste bat Samir Laduke egidatutakoa, Ganemos Guazen, kontua da duela lau urte bi adar horien artean 24.000 boto baino gehiago eskuratu zenituztela, eta orain Podemosek 17.600 lortu dituela, zinegotzi bat bai, baina tira. Orokorrean Alderdi Morearen pisuari begiratzen badiogu, babesak txikiagoak izan dira. A ber, kontua da, hauteskunde hauetan Podemosen lehenengo markarekin, lehenengo aldia aurkezten ginela hauteskunde batera. Azkenean Udalberri izan zen, Bilboko Podemosek babesten zuen marka esate baterako. Azkenean Ganemos edo Ganemos Guazen, Ganemos Bilbao, azkenean beraiek ere bai beraien tirabirak izan dituzte, eta emaitzetan ikusi da, ez dute ezer atera. Beraz, gure predikzioak ziren bi edo hiru zinegotzi, horregatik esaten du emaitzak nahiko onak izan dira arlo hauetan, ze esaten badugu Udalberri zela Podemosek babesten zuen marka,
gatazka bi zinegotxe bakarri zeuzkan, eta orain hiru. Horregatik hobeto dugu Podemosek babesten duen espazio politikoa. Kasu honetan, elkarrekin Podemos markarekin, sendoa eta konsolidatuarekin, nik uste dut nahiko udaltalde potentea daukagula udaletxean, eta pozik, egia da, hobeto izan alzen, baina nahiko ondo. Eta orokorrean begiratuta, Euskadiko Podemosek hortaz ez dauka autokritika egiteko beharrik, zergatik ez dituzue babes gehiago lortu, zer egin duzue gaizki, edo ez daukazue horretarako motiborik? Bueno, beti autokritika beti egin behar da, nahiz eta hobetu edo atzerantza joan. Nik uste dut, udal mailan orain hasten dela Elkarrekin Podemoseko markarekin lanean hartzen. Orduan hori ikusiko dugu urteak pasata. Nik behintzat hautagai burua edo zerrenda izan da, nik uste dut kanpaina nahiko ona izan dela, eta hori egiten zituzten hori inkesten arabera nahiko ondo atera dela. Bilboko udalean alderdi morearen bikorronte horien artean izan dituzuen barnez estrak aipatu ditugu, eta Samir Ladu korronte kritikoak adierazpen hauek egiten zituen. Trabajaste por algo que entendías que iba a ser diferente, unas promesas que se te hicieron de que íbamos a ser más un movimiento que un partido político, con mucha pena, porque realmente creo que se podía haber hecho algo diferente y algo fuerte, porque sin duda Podemos empezó fuerte. Indartxu hasi zen Podemos. Berak dioena da, gutxi gora bera da, zirkuluen espiritu hori nolabait apurtu egin dela, eta orain kontrola Lander Martinezek duela, eta bere goitik, Pablo Iglesiasek, hori horrela da? Gauza da, Podemos alderdi 5 urte bakarri ditu, da partidu berria, oraindik eraiki behar dugu gure estruktura, ez da bat ere erraza alderdi politiko bat osatzea, militantzia mantentzea 5 urtetan oso zaila da, hainbat elekzio eta hauteskunde izan ditugu, eta gauzak gainera hainbat presioak ere bai daude arlo guztietatik. Esate baterako? Adibidez Eusko Legebiltzarrean sartu ginen Elkarrekin Podemos bezala, baina aldiberean erakunde politikoa eraikitzen. Hori instituzioetan egon eta alderdi politikoa eraikitzea aldiberean zaila da. Orduan, Podemosek indartxu hasi zen, gainera alderdi politiko berria zen, maitzak hauteskunde orokorretan lehenengoetan oso onak izan ziren, eta nik uste dut zikloak horrela dira. Horregatik, potentea hasi ginen, eta nik uste dut potente jarraitzen dugula. Aipatzen duzu zikloak daudela politikagintzan, oso potente hasi zinetela, gogoratu behar dugu, Euskadin hauteskunde orokorrak 2015an irabazi egintzen dituztela, baina ikusten ari gara ordutik emaitzak gero eta apalagoak direla. Etzarete beldur zuen barnezatik eta horiek azkenean eragingo duela zuek txikiagotu eta txikiagotzea gero eta gehiago? Nik uste dut ikasi dugula hori barne arazo horiek ere bai barnean konpontzen, ere bai hori ikasi dugu eta Euskadin batez ere. Horregatik nik egiten dudan refleksioa da hori hauteskunde hauetako maitzak orokorrean Espainian ikusita Euskadi salbuespen bat izan da, nik uste dut hori ere bai bere reflejua izan dela. Barne arazoak azkenean ateratzen baditugu edabietara, azkenean ilusioa bozkatzen duten entzat galtzen da. Eta nik uste dut Euskadin hori ikasi dugula, eta orain alderdi politiko koesionatua garela, gainera ere bai ez gabil bakarrik Podemosek, Ezker Anitzarekin eta Eko Berdearekin lan egiten dugu, orduan partidu oso plurala gara, eta hori ere bai zaila da, hainbat eztabaida ditugu, baina azkenean nik uste dut hori pluraltasun hori ere bai gauzak onak ekartzen digu erreflexioetarako eta eztabaidetarako. Eta zaila da. Bai, kuriosoa egiten zait, izan ere, azken aldian Podemoseko hainbat buruzagiri entzun diegu esaten,
trapuzikinak etxe barruan garbitu behar direla, barne arazoak foko mediatikotik at konpondu behar direla. Hori zioen asteburu honetan ere, etxerikeren ordezkoak antolakuntza idazkari berriak, Alberto Rodriguezek, nolabait gauzak beste modu batera konpondu behar direla, baina hori da alderdi tradizionalek betikoek egiten duten, eta zuek beti defendatu izan zenuten gauzak, nolabait asanbladan, denen artean, zirkuloetan konpondu behar zirela. Bi gauza horiek nola uztartzen dira, zaila da? Claro, hori da, eske azkenean zaila da, baina bueno, ikasten gabiltza azkenean, aber zirkuloetan jarraitzen dira lan egiten, horregatik esaten du militantza mantentzea inbeste denbora zaila dela, hauteskunde pilo bat egin ditugu, azkenean guk ez dugu bankuetara eskatzen dirua hauteskundeak aurrera eramateko, pertsonak eta militanteak lan egiten aurrera eramaten ditugu, eta hori gare azkenean, ba bueno, neke presioa denboran izan da, zaila da. Nik uste dut ikasi dugula, emaitzak atera dira, ere bai aldaketa batzuk egon dira Madrilen kasuan, zailatzeko txarto doazena edo hobe dezakeena konpontzeko. Gauza normala da, azkenean erakundeetan gauza hori gertatzen dira, aldaketak, eta nik uste dut etxe guztietan eztabaidak eta daudela, baina gure kasuan edo gu ateratzen ditugu edo edabideek ere bai amplifikatzen dutela, azkenean beti fokoa jartzen da hor bien partetik. Eta bueno, azkenean nor galtzen du jendea, azkenean ez duzu hainbeste boskak lortzen representazio gutxiago instituzioetan eta indar gutxiago. Baina nik uste dut ikasi dugula, bost urteetan pila bat lan aurrera eraman dugula, eta Euskadin nik uste dut partidua hori oso indartxu dagoela, eta lan egiteko prez, ere bai orain udaletxe askotan gaude Elkarrekin Podemos bezala, eta hori hori esker koordinatu aldugu Eusko Legebiltzarretik eta batzarrekin. Orduan ere bai hor lana errezago izango da guretzat, instituzio desberdinetan politikak aurrerakoiak eramateko. Ze orain bakarrik hori geunden Legebiltzarrean eta juntetan. Horrekin ja gaude udaletxetan eta koordinazioa guretzat ere bai errezagoa izango da. Gainera ezagutzen dugu. Bai, Nafarroan Podemos gai izan zen, lauko akordio programatiko hori sinatzeko, aldaketaren gobernua deritzona, geroa bai, EH Bildu eta Izquierda Ezkerrarekin batera, baina Euskal Autonomia Erkidegoan ikusten ari garenaren arabera, zailtasun handiak dituzue besteekin akordioak egiteko. Ezkerreko ardatz bat eraiki nahi duzue, hainbatetan esan duzue, baina ez duzue lortzen. Estos chicos de nuevo cuño de Podemos, que han llevado antes de ayer y le están haciendo de tonto útil al nacionalismo, tienen que saber que los socialistas estamos orgullosos de nuestra trayectoria histórica. Alfonso Gilek oso hitz gogorrak erabiltzen ditu zuen kontra, Bilboko udalean dago bera. Sozialistak dira nahiko zenituzketen bazkide horietako batzuk, baina ez dirudi momentuz egin garria denik aukera hori? Bueno, azkenean beraien esku dago. Udal askotan eta ere bai Eusko Legebiltzarrean posiblea izango den gehiengo progresista izatea, baina PSEek aukeratu du EAJ-arekin batera jarraitzea. Beraiek, alderdi bakoitzak bere erabakiak hartzen ditu, baina azkenean eskuinekin paktatzen dituzte. Orduan, beraiek agian egin behar dituzte erreflexioa, zergatik ez dute nahi gobernu progresistaren alde jokatzea. Orduan hori, tontu utilena, nik uste berai, nik ez nituzke agian hitz horiek esango, baina azkenean beraien trajektoria Euskadin ikusita edo Bilbon ikusita EAJ-aren muleta bezala funtzionatzen dute, azkenean Euskal Eskuinekin paktuetara heltzen.
Osakidetzako oposizioetan ustez egondako iruzurrari buruz galdetu behar dizut, Biñal Sanderea, izan ere Podemos izan da motorretako bat auzi hau argitara atera zedin. El diario.es egunkariak filtrazio bat atera du argitara, ikerketako ahots bada, eta bertan lekuko batek dio egungo osasun sailburuak Nekane Murgak bazuela azterketa horietan egiten omen ziren irregulartasunen berri aspaldi. Es Vox Populi que se producen filtraciones del examen de Osakidetza. Qué pena, estos chicos que llevan tantos años con nosotros, que tienen ya tanta experiencia, que se la tengan que jugar un examen. Supongo que no le importará a la doctora Murga que lo mencione. Ella me comentó, para no tener el examen, lo has hecho muy bien. Ostiralean legebiltzarreko kontrol saioan Murga osasun sailburuari galdetuko diozue zuek eta baita Euskal Herria Bilduk ere auzi honen inguruan zer nolako garrantzia ematen diozue dokumentu honi, filtrazio honi? Bueno, a ver, azkenean gu beti esan dugu, azkenean aurpegien aldaketa izatea, Darpone jaunarekin eta kasunetan ekarekin, hori ez du konpontzen arazoa. Orain, bueno, ea nola ematen den epaiketako hori prozesua, eta gu beti izan dugu, azkenean hemen Vox Populi zen arazo baten aurrean geuden, eta gaude, eta azkenean aurpegiak aldatzearekin ez da konpontzen, borondatea izan behar da, ba, bueno, EPEren eredua aldatzeko, eta transparentzia behar da, gauzak edo aukera berdintasuna guztiei, ba, bueno, guztiak izateko. Eta gure ustez, ba, bueno, jarraituko dugu galdetzen, kontrol plenoan ere bai galdetuko dugu, eta ea nola dabil prozesua, baina hor jarraituko dugu, ba, gertatu dena mahai gainean jartzen. Biñal Sanderea, Bilboko zinegotzia izendatuko zaituzte larun bat honetan, eta oso gutxi hitz egin dugu Bizkaiko Hiriburuko udalari buruz. Zeintzuk dira zuen lehentasunak, zuen erronkak Podemosetik datozen lau urtetarako Bilbora begira, eta esan izan duzunaren arabera Bizkaiko Hiriburuko hiria da, auzo-zauzo desberdintasunik handienak dituena. Bai, bueno, kanpaina guztian zehar esan dudan bezala gure helburua izango da auzoak erdugunean jartzea, eta politika azkenean, eta udal politika bestera batean egitean, auzokideekin batera, eta auzokideen beharrak udaltzera eramaten. Hainbat gauza egin behar dira Bilbon, eta Bilbo betxeko, eta Bilbotarren bizitza hobetzeko, gazteekin erlazioetartuta dagoen etxe bizitzaren arazoa, alokairuekin, enpleguarekin ere bat hainbat gauza jarri behar dira mahai gainean, mugikortasunarekin erlazionatuta dagoena, eta horiek izango dira gure lehentasunak. Batez ere, hori esan duzun bezala, auzoen artean desberdintasun pilo bat daude, ikusten da, adibidez, Otxarkoaga eta Intautxu konparazioak, ikusten dira, nabarmenak dira, eta guzaiatuko gara, hori, auzoak erdigunean jartzen, eta auzokideen beharrak edo arazoak edo kezkak udaletxera eramaten. Eta Juan Mari Aburtok oso babes zabala dauka. Importanteena, gero eta gehiago da, konfrontazioa baino akordioak lortzea. Horrezegatik, akordioak beharrezkoak dira, akordio horiek zabaldu behar ditugu, eta hori izango da neure asmoa. Akordio zabalak beharrezkoak dira, baina gehiengo zabal horrekin ze margen geratzen zaio oposizioari zuei, zuen proposamenak txertatzeko? A ber, azkenean nik ados nago, akordio lortzea oso garrantzitsua da, akordioak zabaltzea, baina nire ustez ere bai dialogoa oso garrantzitsua da. Eta, bueno, justu hauteskundeak amaitu eta gero, ni pentsatu nuen elkar ikustea eta hitz egitea hori posible izango dela, eta ez da izan posible. Azkenean beraiek, nik uste dut PSE-rekin bai bere akordioa 2015-eko urtean bezala hori jarraituko dela, sorpresak ez badira egoten, eta hori azkenean beraien hitzak ez dira errealitatearekin
ez dira realitatearekin, kontziditzen, ze azkenean ez gara elkartu hitz egiteko, nahiz eta hiri eredu desberdinak izan, akordio zabalak nahi baditugu izan, eta eztabaidak eman behar dira. Horregatik, nik uste dut ez dugulako ondo hasi, beraien partetik, ze azkenean nahiz eta luzatu batxarra bat izatean, azkenean beraien partetik ere hori bertan behera geratu zen. Uhum. Eta niretzat nahiz eta gure boska eman diguten pertsonak oposizioan jarri, beti esan dugu oposizioa nahiz eta kritikoa izan, ere bai konstruktiboa izan behar dela, eta dialogoa ezinbestekoa da, azkenean udal politika auzokideekin hurbil dagoen politika dela, eta horretarako landu elkarrezkatatu behar dugu edo hitz egin gauzak horiek aurrera eraman ahal izateko. Iñals, benetan mila esker gauzago gehiago izateagatik, zure azalpen guztiengatik, eta hurrengo bat arte. Eskerrik asko. Ondo segi. Eta